Proiektua hori hasi izan oindala 2 urte olako zoze, batez be egon zalako nire eskaintza bat kontzertu bat itxeko. Horrezan eban, igual zoze prestauiak, lehenengo kontzertua bazian ni bakarrik, pianoakin, batez be gitarrarekin zoze, baina gero ja esan eban, agian musika banda batekin, musikari batzuekin, jantziko daun ere proiektua horrek, ez? Orduan, hori hasi ginen ensaiatzen, kontzertu horretarako izan zala Ibarren Untzagan oindala 2 urte, justo pandemia etxetik urten eta hor, udaran, eta jendiantza publikoantza bebai berezia zala. Orduan nik hori gordetzen dut gauza niretzako oso berezia izan zen hori, batez be aukera politxa izan zalako nire kantuak plazaratzeko gainera nire herrixan, eta hori pasada bat izan zen. Hortik seginan ensaiatzen, aurreko 2021 batean ingen itxun pare bat kontzertu, presentau ginen Gazteako maketa lehiaketara beba eta hautatuak izan ginen finalerako, banda bat osatzia batzuk ja lagunak zian, eta adibidez taldeko bi ez nitxun ezagutzen. Eta, pixkat izan da bebai prozesu bat, ezagutziana pertsona, ez bakarrik alde musikal hori, ez? Ezagutziana bebai pertsonalkin no dadian, eta azkenean momentuz beti gara laurok eta oso pozik. Kantuek bebai atzetik bere, energia moduko bat sortu dugu kantu bakoitzean, orduan hori sortzia beste pertsona batekin azkenean lana da, orduak, eta hori izan da orduak eta elkar ezagutzia. Que te vas a vivir, ez, Holanda izena, baina nik beti esan dut dala beka moduko bat. Azkenean dalako aukera bat, eta batez izan dira, 3 lau hilabete masterclassak itxen. Azkenean nik ez nek izan ezebez industriari buruz, azkenean bada pixkat jartzia begirada hori proiektuetan pixkat profesionalizatzera eta industria sedan jakitxera. Eta beti tortzen dira, horretan lan itxen daben jentia, diskografiketatik, seioetatik, eta erreferentziak taula hone eukitzeko oso ondo dau. Baina beti falta jaku administratibo mundu hori, ez dugula oso ondo ezagutzen papeleo mordua dala, legiak, ez dakize, eskubideak, eta zuk ikasten duzu musika, ez dakizen bat urtez, ez dakize instrumentu jotzen edo abesten edo dana dalakoa, eta gero etortzen da bat esaten, baina eski hau erregistra behar duzu, ez dakin nun, eta ez duzu oso ondo lertzen, ez dakizu besta estudio batera juterakoan nola graba bidan, zeruan bidan estudio batera, eta olako gauzak azkenean ikasten dira edo eginez zure kabuz, edo olako lekuetan eta olako aukerekin. Eta gero eurekin dakaguna da, horregotian gaitxik sartzen garela katapultaturren, dala Gipuzkoako Foru Aldundiak eta beste babesle batzuk, kasu honetan Kutxa Kulturrek, itxen dabela tur moduko bat Gipuzkoatik, eta dakagu hor aukera egoteko, eta azkenean da hori katapulta bat, mundura, mainstream mundu horri, heltzeko modu bat. Nik uste dut dela hori profesionalizatzia, eta azkenean bebai guretzako kristoneko aukera da olako lekuetan adibidez jasaldi baten aukera izatea jotzeko. Importantiena, naizta hori dana euki, niretzako izan da autoestima erabaten edo beste igotzian. Azkenean esatea, epaimaikide batzuk diazena profesionala, ezakizen bat pertsonetatik aukera naute edo aukera da ben nire proiektua, niretzako ja hori da, No cantaría si por ti no fuera. Zoze berezia nahi dugu itxia, eta danon ideia izan zen, talde tekniko horren ideia. Hori, premier moduko bat itxia, azkenean ikusten genitxun asko pelikuletako premierrak, ez dakitzea aurkezten dala, ez dakitzea, eta esan eban, ez dira itxen nolako gauzak bideoklip batzuekin. Niretzako bebai, bideoklipa bestera baten lana daka bebai. Orduan hori, da pixka eta aurkezpena nire lehenengo lana plazaratzea jendia, bideoklipa primizian ikusteko, hau izango da apirilaren 7 osteguna, eta gero horren arira prestatu dugu espektakulo bat, niretzako espektakulo bat da, pixka eta aldatu dotzau kontzertuen era hori, ez dalako kontzertu normatibo, estandar bat, pixka saiatu gara, hortik urruntzen, zoze berezia prestatzen, eta nik uste dut, behintzat niri olako gauzak gustatzen jataz ikustia, orduan prestatu du espektakulo bat, niri gustatuko litzaiakena ikustia normalian, en plan, jutia kontzertu batera eta esatia, ke guai hau ikusi dugula. Lan baten atzian ze dauan, izango da bide kronologiko bat, hasi zanetik kantua oindala 2 urte, gaur egunera arte, ja direktuetan isa ez dugu jotzen igual, kantua dau grabauta erabaten da, ontxe, saiatzen gara horra moldatzen, baina, 2 urtetan asko ikasi dugu, asko aldatu da, eta
jaukitzia kantu bat 2 urte hor grabauta zan, venga, atarako dugu ja, sortuko dugu hau dana, eta niretzako da, izango da alibio moduko bat. Osa, esatia, jazta. Edabide batzuk egongo dira inbitauta, adibidez, eta Kitxo inbitauta da aurkezpenera, bai Gaztea irratiko esatari batzuk, eta bueno, pixkat nahi dugu sortu bai, hori, mundu profesionalian zabizien pertsonek bai hartzia parte horretan, eta hori ikustia, Gaztiok bai saiatzen garela, eta Gaztiok itxen dugula lan gure ametzak egi bihurtzeko, eta pixkat hori, bai oso arginekan bide guzti honetan lagun izan diren pertsonak horregon bia zirela, eta aukiko dabe euren momentua bai, azkenean hemen baldin banau, euren gaitxik bada. Bete ezaten dut, edo asko gustauko jake, edo ez da bezebezu lertuko. Osea, nik uste dut ez dago da punto medio de decir, bueno, onda ez. Nik uste dut, edo asko gustauko jatzu prestau duguna, edo esango duzu, nik nahi dut kontzertu normal bat, eta jazta. Baina hori, nik uste dut oso politxa dela, oso berezia, eta azkenean dela hori, jutia ondo pasatzea, nik batez be hori nahi dut, jendia ondo pasatzea, espektakulaz gozaraztia, eta ikusiko dugu.